Hau da pasio handi baten historia sakona. Pasio bortitz, itxu eta benetan ikaragarria. Emakume ekintzoile, kementsu eta oso arrakastatsu hau, hasiera batean imagina ezina zen etsipen eta tristura egoera gogorera eraman zuena. Bere bizitza guztiz aldatuz. Gizakiok asko eskutatzen dugu, baina une honetan asko dago. Jende askok egoera berean daude, arrizko zama astun hori bizitzen. Gizaki gizatiarra eta sentikorra delako, gizakiaren baldintza sakonaren parte garrantzitsu bat da, norbaitek noizbait salbatuko zaituen ilusio gozoa izatea. Norbait benetan ederra, onberatasun handiz betea eta une oro zuri erabat leial izango zaizun pertsona berezi hori aurkitzea. Bizitza osoan zehar. Hortik dator pasioa, harrapatzen gaituen eta belauniko hartzen gaituen gauza hori. Arrizko zama bezala hor geratzen dena. Eta geratzen zaigun bakarra da, pasioa iristen denean prest egotea, barruan sartzen jakiteko. Eta konturatzen garenian trampa bat dela, bakarrik gaizki aterako garela, bertatik irtetea, zurrunbilo horretatik, pasiotik, deliturik egin gabe, norbere buruari kalterik egin gabe, suizidiorik gabe, eta beste bati ekitea, bizitzari aurre egitea eta borrokan jarraitzea. Oso poetikoa da film hau. Zinemagile aleman poetiko Fassbinderna. 70 hamarkadan, Goianian ikasten ari nintzela, lagun batzuk zineklube Antonio Dasmorte sortu zuten. Loibal, Belem, Ricardo Mursi, Noemi Araujo eta beste batzuk. Kultura balio handiko film asko ekartzen zituzten, denek doan ikusteko aukera izan zezaten. Etrabon Kanteren Malko Mingotzak ikusi nituenean azaldatuta geratu nintzen. Gizakia bere egoeraren aurrean zegoen, asperdura, ilusiozko grina eta ia zaigestezina den azken desilusioa. Fassbinderri omenaldi giza poema hau idatzi nuen, alemanierazko liburuan dagoena. Bideoa ez dadin oso luzea izan, zati bat bakarrik irakurriko dut. Gero, liburuan irakur dezakezue, dagoeneko hainbat hizkuntzatan itzulita baitago. Beheko deskripzioapenean bila dezakezue, zuen hizkuntzan poema honen itzulpena balagoen ikusteko. Eta gainera, gomendatzen dizuet filma ikustea, esperientzia jastezina baita. Esperientzia horrek gizakiaren egoerari buruzko ikaskuntza handia ematen digu. Tragedietatik, esan dezagun horrela, bizitzak gizakiongana eraman ditzakenak. Maitasun handia hasten da nekatutako begientzat, distira egiten duen argi batekin, egunaren logalean eta makinen zarataren erdian doinu musikal bat bezala. Maitasun handia hasi daiteke asperdurak, gutxi falta da heriotzaren besoetara bultzagaitzan, baina maitasun handiak ere bukaeraren besoetara bultzagaitzake. Hori gertatu zitzaion Petra von Kanteri. Emakume hau, hain azkarra eta trebea negoziatzeko orduan, urrutira begiratzeko eta aukerak ikusteko eta irabazteko maizua, sarritan kantari, diruarekin, domina eta ojoreekin, saritatuta emakumea, ekintzaile, estilista eta artista. Beltz dotoreko zoineko estuarekin, Rob Sirene gogor lan egiten zuen, euna majei gainean zabaltzen zuen, tartana edo denima, edo manikiaren gainean, organtza, seda, txifona, bere laguntzaile Marlenen laguntzaz. Dublaxean entzuten ari zareten hori, barkatu baldin badagoen akatz txikiren bak. Dublajean akatzik ez izetea, ia ezinezkoa da zeiestea. Garrantzitsuena da hemen gaudela teknologia honekin, elkarrekin komunikatzen eta hitz egiten, elkar ezagutuko bagenu bezala eta hizkuntza bera hitz egingo bagunizela.